Bueno, eskerrik asko parte hartzaileei, eskerrik asko antolatzen ibiliren guztiei, eskerrik asko Manoli bueltak ibiltzeagatik, Kristinari, alde teknikoa zaintzen ari da Nanderri baita ere. Plazer bada hemen egotea, eta orduan oinezakit Star Sistema bezala aurkeztu bazta dituztean, edo, ez, jarri zarete hor. Bueno, banan igotzen baldin bazarete txaloka, postuko gineateke pila bat. Bueno, Gorka Julio, Teketen, Xavier Landa Bidea, Txerren, eta Asier Garaialde, Agara. Bueno, zergatik esaten dizuedan alde batetik izena eta beste alde batetik Twitterren erabiltzen dozuen izena. Izan ere, orain burujabetza digitalaren inguruan hitz egingo dugu, eta egia da, egun osoan zehar ibili garela eremu digitalaz eta ingurune digitalaren inguruan hitz egiten, baina hemengo zenbatek elkarrizketa daukasuenean, elkarrizketa hori jarraitzen duzu pertsonan hitz egiten eta berdin adibidez WhatsAppez. Gertatu izan zaizuen noiz bait? Ez aizu ez dekula gertatu? Zuk elkarrizketa daukasunean, adibidez nik Asierrekin oin hizketan hasten naiz, eta gero berari, bakoitza bere etxera di joanean, zerbait okurritzen zaio, eta esate dit, aizu, lehen hitz egin duguna, eta WhatsAppa bidali. Ez? Bai, ez da. Hori da, hain zuzen ere gaur egun gertatzen den, paradigma edo, errealitatearen zati handi bat, eta da, gure online eta offline bizitzak ez ditugula bere izten. Alegia, beraiek offlinean nanean datorren identitatea daukate, baina onlinean beraiek hautatu duten identitatea erabiltzen dute. Garai batean, kalean, giza eskubideak aurrera teatzeko, eta borrokarako hainbat borroka egin ziren, iraultza egin ziren, eta gaur egun burujabetza digitala da lurralde digitalean, eremu digitalean borroka horiek egiteko daukagun modu bakarra, orduan bere paralelismoa ere badauka, errealitate, ikutzen dugun errealitate tangible hori, eta eremu digitalean daukagun errealitatea. Hiru dira eta bakoitzak burujabetza digitalaren inguruan hitz egin dezake puntu ezberdin batetik, baina hirurak elkarlanean ibili dira askotan eta seguru poteak hartu dituzuela elkarrekin eta Durango kasokan super ondo pasatzen duzuela, ez? Bueno, Txerren da edo Xabi da bakarra bere enpresako edo bere proiektuaren mertxana gabe etorri dana, kamisetan, Asier Garaialdeek ekarri du Izarkom, hori baita, bere proiektua. Xabi, ustut aizialdearen defentsa sutsua egin behar duela, atopian sartuta dago beste gauza askoren artean, eta Gorka Julio, ez dakit, dana apur bat, eduki digitalekin lotura daukan edo zer, eta kable bat apurtzen baldin mazaizu ere, deitu aldi oso, bai, dana. Dana. Azteko, burujabetza digitala zertarako, ez? Hori da estalgabetu behar duguna apurtxu bat. Baina, bakoitzak nola bizi duzue burujabetza digitala? Zer esan nahi duzu bentzat burujabetza digital horrek? Zergatik behar dugu? Bertso librean. Egun hon guztiei. Zertarako behar dugun? Galdera erresa da, baina erantzuna, segun zeinentzat ez da horren erresa. Euskaldunentzat, nik uste ez dela horren erresa, guk beste handikap bat badaukagu, burujabetza teknologikoa, estatu espainiarren edo, ez di horren beste garrantzia ematen, beraiela estatus bat edo daukatelako, bai estatu aldetik, bai nazio herri aldetik, hizkuntza aldetik, euskaldunok ez daukaguna. Orduan, euskaldunok, gure nortasun hori, herritartasun hori edo gizartetasun hori garatzeko zailtasun handiagoak ditugunez, arlo teknologikoan beste urrats bat eman barra daukagu, eta da, goitik saltzen diguten arlo teknologiko hori, edo inposatzen diguten, gehienetan inposatu egiten digute arlo teknologiko hori, nolabait gure herrira inguratzeko edo gure herritartasunean funtzionatzeko eraldatu egin behar dugu. Gure identitatea izateko? Hori da. Orduan, normalean teknologiak enpresa transnazionalek gobernatzen dituztenez, aldatzeko modu bakarra da
guk, herritarrek, teknologia horiek garatu, moldatu, aldatu eta erabiltzeko aukera daukagunen bakarrik. Orduan, gure euskal herritartasun hau garatzeko arlo teknologikoan behar duguna da teknologia moldatu eta aldatu dezakeguna. Ni erabate ados. Nik esango nuke burujabetza behar dugula, burujabetza digitala, ulertuta zuk leire esan duzun bezala, gurutzatzen zaigun zera hori bezala, ni osoan ja txerren deitzen daute, ez dakit onerako do txarrerako, baina nitzueterren erabiltzaile sortu nuen, eta oso fizikoan ja txerren naiz, ez? Nik uste behar dugula burujabetza digitala, ez bakarrik bizi dauteko, nik uste denbora asko gongarela bizi daute estrategia horretan, hau apokalipsi zombi bat balitz bezala, igual bada, baina ez bakarrik bizi dauteko, baizik eta bizitzeko, ez da? Eta, nik aurre ingo dudan apologia da burujabetza ludiko baten aldekoa, ez? Eta nik uste hor barruan sartzen dela. Bueno, niri gustatzen zait burujabetza digitala, teknologikora zabaltzen dutola, eta utziko diazue irakurriko dudan gauza bakarra izango da, bale? Gustatzen zait dia kanpesinak egiten duen irakurketa bat, elikadura burujabetzaren inguruan, eta hori eramatea burujabetza teknologikora. Eta gutxi gora bera, honelako zerbait geldituko litzateke definizio moduan niretzako zer den burujabetza teknologikoa. Burujabetza teknologikoa herriek, komunitateek eta herrialdeek norbere ezaugarrien arabera modu ekologikoki, sozialki, ekonomikoki eta kulturalki egokiak erabiliz, beren sistema eragile, software, hardware, sare eta azpiegitura politika propioa definitzeko eskubidea dute. Teknologia eduki eta ekoizteko eskubidea barne hartzen du, alegia. Jende guztiak daukalak teknologia seguru, bizigarri eta kulturalki egokia eta teknologia ekoizteko baliabideak izateko eskubidea. Eta nork bere burua eta bere gizartea modu iraunkorrean eustekoa. Teknologia burujabetzak esan nahi du herriek eta komunitateek nagusitasuna dutela merkataritza auzien gainetik teknologia eta teknologien ekoizpena kontrolatzeko. Eta hori zuzenean, igual, behar bada termino batek definizio honetan, niri elikadura burujabetzarenean ere atentzioa mantzean, eta izan zen kulturalki ere, nolabait, errespetatuak edo, arlo horri ere atentzioa ematen diona elikadura burujabetzatik. Orduan, zergatik behar dugu, gure kultura ere bertan egon dadi, eta defendatu, sustatu, edatu, eta bizi aldizateko. Hori da, pixka bat. Alde batetik daukagu, Asier, Izarkom, wifi.net. Bueno, hortxe. Xabi, Atopia, aiziarekin lotutakoa, eta Gorka, EtxiPM, Talaios, izan daiteke, esan dezakegu, edukiak, aizialdia, estrukturak, elkar elikatzen zarete, bakoitzak egiten duen hortan burujabetzaren toki ezberdinetan zaudete, edo erpin ezberdinetan ari zarete, elkar elikatzen direnak. Nolakoa esango zenukete dela Euskal Herriko burujabetzaren osasuna? Baliabideak baditugu, baliabideak ezagutzen ditugu, baliabideak implementatzeko bideak baditugu? Baliabideak badauzkagu gutxi batzuk, momentu honetan gutxi batzuk, ez beharko genituzken bezain beste, baina nik uste dut beste arloetan burujabetzak sustatzen aidian einean, arlo teknologikoan ere sustatzen hasiak dira, jendea konturatzen hasita dago, eta gaur adibide burujabetza teknologikoa ere sustatu beharra dagoela, eta horrek egin du, gaur egun, herramienta eta medio desente gehiago lantzen egotera. Baina horrek ez du esan nahikoa denik edo momentu honean gaudenik. Nire ustez, norabide honean goaz, baina batez ere arlo publikoak pixkat gehixeago bultzatu beharko luke edo sustatu beharko luke burujabetza teknologikoa. Ze falta zaio instituzioari? Adibidez. Instituzioari burujabetza teknologikoan. Adibidez, goizean Josuk aipatu dago, ez? Ordenagailuak euskaraz jartzen hasi direla. Ja, baina hasi dira euskaraz jartzen Windowsa.
Adibidez, instituzioak ez du bat egiten burujabetza teknologikoarekin? Ez du egiten. Esan nahi, euskeraz egotea ez du esan nahi. Adibidez, burujabetza teknologikoa ez da gauza bat, 0 edo bat, digitala. Ez da, badago, gradiente absolutoa dago. Da, zertaz ari gara, azpiegiturretatik hasi, softwarea eta aratago doan gauza bat, eta zorduan, azpiegituren munduan edo hardwarean, adibidez zer egin geneza burujabetza teknologikoa, igual hardwareak ekoiztea zaila da, baina hardware horietako batzuk erabiliz sare libreak osatzea posible da, edo horiek era konkretu batzuetan erabiltzea hori posible da, eta hori egin dezakegu. Software munduan ere berdin. Behar bada, ezin dugu software industria kriston garatu auki, baina bai auki dezakegu software libreari esker aukera bat munduan gu burujabe izateko eta ematen dizkiguten eta etortzen diren zerbitzu horien erabileraz gain, diot enpresan dienak, gu gureak implementatzeko eta martxan jartzeko. Gure erabakietan oinarrituz eta gure kulturalki ere guretik gertuko ereduetan. Eta eduki dagokionez, behar bada ezin dugu eduki guztia disponible jarri interneten, baina bai egin dezakeguna, adibidez, lizentzia libreak erabili, edota, nik ez eskatuko dena aski izatea, baina bai frikzioak kendu behar dugula. Hau da, liburu batek, lehen hitz egiten ez, bere diru aldetik, bere rekorridoa balima da, 2 urte, guazen esan ematea 5 urtera. Hortik aurrera desagertu egiten da, zergatik ez dago hori sarean. Eta berdin beste gauza askorekin, eta frikzioa kentzea diodanean da, adibidez, askotan esaten dugu edukiak izatea eta ondo antolatuak izatea garrantzitsua dela. Datu baseak, ez dakize bakize, baina datu base horiek gero bereziki adimen artifiziala martxan jarri denean, adibidez korpusak, eskuragarri eta erabilgarri jartzea ezinbestekoa da. Horiek hobetuko dute pilo bat etorkizuna. Baina gaur egun, gertatzen dena da, adibidez, datu base oso on bat, oso lan handia egin dena, adibidez, jarriko dut, bertsozale elkarteko datu basea, erabiltzen, esan dezagun, zaila dela. Hau da, norbetxatzea kanpotik, ez? Bai, ez teknikoki. Esango dugu gainera, hori berez ondare bat dena, norbaitek erabili nahi duenean ere, behar bada arazoak topatuko dituela. Zergatik? Erabiltze eskubideak eta bar. Eta gi eskubideak ez dakit niretzako oso garrantzua jakitea edo ulertzea zer diren. Egi eskubideak dira monopolio bat, gai baten inguruan, ustiaketa bat egiteko denboran zehar, baina, deno ados gaude 70 urte asko dela, igual norbait ez, baina hala ere, egi eskubide horiek, nolabait, ni ez naiz esaten ari, ez zaiona egileari aitortza egin behar. Ni ez naiz esaten ari, gutxiago oraindik, langilei ez zaiela pagatu behar. De hecho, nik justo lehen egin den proposamen batekin, ordaintze zuzenarekin, adibidez, ados nago, eta uste bilatu behar ditugula bideak ere, gure sortzaile terminoa konfliktiboa dela jakinda, horiei ere zeate bateko. Baina uste dut, egi eskubideen inguruan, euskerak ezin du luxu bat da gu gauzak iztea. Eta frikzio gehiago sartzea, inoiz, noizbait aberastuko garen ideiarekin bereziki horrela bada. Jakinda, hola jendea, erabiliko edo berrerabiliko lukera gure eduki, adibidez Wikipedia, hain da ona, zenbait eduki berrerabilia izan dituelako gure edabideetatik, gure artxibo eta publikoetatik, eta horregatik. Orduan, netzako bidea hori da, eta hori da burujabetzaren bidea, behintzat eduki edagozkion nire perspektibatik. Ni ez naiz gaiolan diagnostiko oso bat egiteko, nik bai bereztuko nituzko igual 3 hanka, ez da, burujabetza digitalaren ere honetan ikusten ditudan 3 hanka, bi aditu, bi erraldoi ditute ondoan, eta ni baino gehiago dakite subiranotasun teknologikoaz, baina puntu hemen egon da, Wikipedia hitz egin dugu, software libre eta hardware libreen garapenean badaude aukerak, hemen badaude adibidez behategiko koordinatzailea hemen dago, ekimen EITB, Arrosa sarea badaude komunikabideen sare, euskarazko komunikabide sare batzuk, importanteak direnak. Bigarren hanka bat litzateken irustez, burujabetza nebaduzu estatala, Julio Goikoetxeak esango lukena estatu egiturak edo normatiboa edo, eta adibidez usei entzuten nuenean hori neukan buruan, ez? Apur bat araugintza ortografiko, gramatikal
estandar eta normalizazio baten aldeko estatu egiturak, ez? Pixka bat, ez? Nahi badugu hizkuntza egitura edo politikoak edo estatalak. Eta nik uste dut flojoago gaudela, nik asmatu dudan eta mesedez harrika arnazak ezue, burujabetza ludikoa bati begira, horre igual aulago gaudela. Eta horrekin esan nahi dudana da, zaletasunaren inguruan, erabiltzaile komunitate, irakurle komunitate, zaleen friki edo nerd edo grupuzkulo dietaz aparte, mainstreamean euskarazko kultur kontsumoaren inguruan eta euskararen kontsumo eta erabileraren inguruan igual aulago gaudela. Eta hor badaude igual anomalia batzuk edo grumo batzuk, hemen likidifikazio postmoderno honetan, bertsolaritza adibidez funtzionatzen du, ez? Bere txikian eta haiek ere kexatuko dira, baina bertsolaritza funtzionatzen du. Baina Twitterre adibidez dago etengabeko krisi zikliko kapitalista batean, klima emozionala insoportablea delako, ez? Eta orduan nik proposatu nahi nuena da, pixka bat, poteo edo euskal poteoaren inguruan, zergatik funtzionatzen du poteoak, zergatik goaz tabernetara. Tabernak azkenan dira plataforma digitalak bezala, tabernetara goaz, jentearekin egotera eta ondo pasatzen dugulako, musika gustatzen zaigulako eta barrez. Orduan, instituzioek, ez dut uste instituzio bakarrik salbatuko gaituztenik, baina nik uste dut interbenitzeko momentu batean gaudela, apur bat saletasunaren, ludikotasunaren zera horretan. Aipatu duzu sare sozialen kontua eta Twitterreko klima emozional aguantazina, hori bebai, eraman daiteke eremu askera eta mastodonera joan zaitezke. Baina ez dugu egiten, ez da? Hori da kontua. Eta hemen, beste kontu bat, lurrera ekarrita, ze igual, imaginatzen dut gehienoko oia guztiok ulertzen dugula, baina lurrera ekartzen baldin badugu honek zedakarren adibidez. Zez berdintasun dago, egon daiteke, Twitter eta Mastodon erabiltzearen artean, edo Windows eta Ubuntu erabiltzearen artean, edo datu eta hitz egin dugu, ez? Baina lurrera ekartzen baldin badugu, nik erabiltzaile bezala, ideiarik ez daukan pertsona bat bezala, autua egin behar baldin badut, zergatik joko dut askera, eta ez mundu guztiak erabiltzen duen hortara, eta arazorik ematen ez dian hortara. Ni bi adibidetxo, besterik ez ditu jarriko. Bat oso ohikoa da, Twitterren gabiltzanok askotan irakurtzen dugu, beti dago erabiltzaile kritikoren bat, bere iritziren bat, horko goiko hoiei gustatu etzaienean, bere kontua hartu eta moztu egiten dutena. Bere txioa edo defendatzeko aukerarik gabe. Hau da, erabiltzaileak ez dauka inolako aukerarik bere perfil digital hori kontrolatzeko. Goitik dagoen enpresa transnazional batek zuzenean erabakitzen du. Orduan beti dago, ez dakizeinei moztu indiote, 24 orduz, ez dakitzein kanporatu indute. Eta beti gabiltza trampa bilatze beste perfil bat egiten dela. Zertarako hori. Permititu behar dugu enpresa transnazional batek etekina besterik bilatzen zuen enpresa transnazional batek gure perfil digitala gaur egun horren garrantzitsua den gure perfil digitala kontrola dezan. Orduan zertarako erabiltzen dugu, zergatik erabiltzen dugu erraminta hori. Eta ni lehenengoa naiz erabiltzen, Zergatik ez dugu erabiltzen plataforma libreago batera, libreago ez libre batera, non inork ez duen zure perfila kontrolatuko eta deuseztuko. Zu bakarri dakazu zure perfilaren kontrola. Hori bat. Eta bestea, lehen uste dezan dela, adibidez, Twitterren, bere garaian, Twitter euskeraz bat zegoen, gero uste kendu intzutela, eskaria egondu zen hemen firma bilketa bat, Twitter euskeraz egiteko, Twitter edo Facebook edo beste edozein berdin zait, enpresa transnazional bat bada, erreguka egon bargira gure hizkuntza erabili dezan. Guk erabiltzaile bezala zergatik ez daukagu kontrola edo erabakitzeko almena plataformak gure hizkuntza txiki honetan egin dezan. Hori egin daiteke plataforma libreak eta software librearen inguruan funtzionatzen duten plataforma federatuak erabiltzen baldin baditugu. Beti jotzen baldin badugu erreztazunarengatik mutur aurrean jartzen dizkioten plataforma pribatu, zentralizatu, kontrolatu eta horretara, bukatzen dugu bezala, beti sometituak eta beti gure perfila beste batzuren menpe.
Hala ere, eta gramo bat garrantzik kendu nahi izan gabe esaten duzunari, ados nago, nik uste dut hor arazo bat izan dezakegula estankatzen bagara militantziaren eskema batean edo autuaren eskema iaia eroiko batean. Gaur goizeko itzaldietan agertu dira eskema edo zalantza horiek ez, ikaslea gai da, teknikoki kapazitatea du, baina bere autu nolabait ez dakit, eroeak bere beldurrari aurre egin behar dionean atzera jotzen du, ez da? Eta ez dut esan nahi autu politiko eta autu militante horiek garrantzitsuak ez direnik, baina ez nintzateke horrekin konformatuko. Nik uste dut autu hori erraztu interesgarria egin behar dugula autu guzti horiek. Eta azkenean euskara software libre bat da, zentzu horretan, ez da? Eta orduan nik ez nuke utziko bakarrik, ez dakit, ultra konbentzituta dauden euneko hoien eskuz, horrekin bakarrik eskoaz inora, ez da? Bueno, guztuta goz egongo garela horretan. Nik detektatu daukat, olako bide bat arazo bihurtzen dena adopzioan. Eta da, gai teknikoen tan kontrolatzen ez dugula uste dugulnean. Hau da, zene pentsatu du itzaldi hau astean ez dezuela pitoiko ulertuko. Pitoiko beste, bai? Olako zehose, sensazio hori aurretik esan ez dut ulertuko. Eta orain hasi zeate ulertzen, baina, bueno, edo ez. Orduan, hola, haude, baina badago, hola oztopo, de entrada bezalako bat, hola esateana, eta zaila da hori pasatzen, baina hori gainditzen dezunean, azten da elkarrizketa bat, eta elkarrizketa horretan garrantzua da, sedukzioa, beste zer baino. Baina lehenengo oztopo hori, benetan, hori da erabiltzen dutena esateko bida. Errezagoa, hau da, ez duzu pentsatu behar, WhatsAppa erabili, eta gero sartzea guraso talde batean, eta bakizu utzi nahi dezula, bai? Baina ja berandu dela, bai? Hori gertatzen da. Baina, bueno, hori kendu da, nik uste pentsamendu teknikoaren nolabait, erlijio izaera akatu inbar dugu. Zer da teknikoa? Teknikoa da, esperientziak eta ondo egiteak denbora batean zehar ematen dizun jakintza bat, gauzak profesional landu, ez dut esan nahi profesional maila ordaindu da baizik, eta era konkretu batzuetan ondo eta azkar egiteko, nolabait azkar eta gaizki esan da. Orduan, ez dakit, 1000 lan okurritzen zaizkit, sukaldean egunero pasatzen duenarena, garbitzen duenarena, liburuak irakurri eta asko idazten duenarena, eta horiek tekniko bezala ez genituzke igual inoiz izendatuko. Nik uste hori oztopo hori gainditu behar dugula, uste dut. Ez dakit zergatik etorri zaidan guztia, baina uste garrantzioa dela. Eta gainera, burujabetza digitalaren inguruan hitz egiten dugunean, batzutan ez gara konturatzen ez dela bakarrik telefonoa erabili edo ordenagailuaren aurrean jartzen garenean, ez? Elektrizitatea, telefonoa, etxeko garbigailu horiek, inkluso gure etxeko planoak ezakin nora bidaltzen dituzten horiek. Dana dela. Guk hemen, bueltatzen naiz aurreko galderara, guk hemen Euskal Herrian badaukagu sektore guzti horiei, edo datoskigun kontrol guzti horiei libreki eskapatzeko modua? Berriro dio, ez da 0 edo bat, da gradiente bat, ez? Eta gradiente horretan, partida jokatu halko du, espera batzuetan, edo beste batzuetan, ez sartu. Gauza batzuetan, lehiatu gaitezke. Adibidez, lehengo gunean egin genuen bilkura batean, hor sortu da Burutek izeneko lantalde bat, hezkuntzaren inguruan burujabetza teknologikoa bereziki sustatu nahi duena, eta hor, alor garrantzu bezala identifikatu zen hezkuntzan. Zergatik? Eusko Jaurlaritzak adibidez, adibide bat jartzearren, gure eskola publikoetan erabili, txertatu du edo proposatzen duena da Microsoften odei zerbitzuak, Office 365 eta tal. Alare, eskola batzuk kexatu egin dira, zein behaiek Google erabiltzen zuten, orduan Googleeko aukera nahi zuten, oso ondo, guai. Eta hoitako batzuk gaine, softwarea ez dago euskeraz, hori lehenengo gauza, hori harrigarria egiten zait, baina inoiz ez da benetako hirugarren aukera eskaini. Hau da, zergatik ez dugu hezkuntza publikoan sistema software librean badaude tresnak, eta benetan errezak hori garatzeko, eta zergatik ez dira implementatzen. Zergatik behintzat ez da aukera hori ematen. Eta hori, duda asko sortzen dizkidan gaia da, baina uste dut hortik hasi gaitezkela. Adibidez, igual frente guztietan, zure galdeari zuzenean zuten ezin dugu,
baina erabakita batzuk, adibidez hezkuntza, uste dut gauza asko aldagarria direla. Bai, nik uste dut Gorkake oso ondo esan duela, gauza batzuekin fuerte gaude eta beste batzuekin suizidio bat litzateke. Nik gaur ekarri nahi nizuen kasua da Topia RPG proiektuarena, izango da, ondo bidean, euskera sortutako lehenengo rol jokoa, eta rol jokoak dira mai baten inguruan, lagun batzuekin, ahoz, fikzio bat, interakzio batean, fikzio bat bizitzeko joko bat, ezta? Oso goza simplea da, oso zaila da saltzen eta gero oso horreza da. Rojokoekin adibidez gertatu zen oso goza interesgarria, 70. hamarkadan sortu zirenean, gizon zuri frikiek jokatzen zuten, eta hor dago estereotipo hori, ez, nerdzarena. 2020 hurbiltzen ari gara, eta gaur egun rolera jokatzen da internet bidez, kontinenteen artean, eta jokatzen ari dira bakarrik gizon beltzak, baizik eta emakumeak, transexualak, beste hizkuntzetan aritzen direnak, beste gai batzuez, beste modu batzuetan, eta aldatu da guztiz. Euskeraz adibidez, asmatzeko daukagu hori guztia, oraindik ez gara, daude, ziur nago badagoela jendea rolera jokatzen, baina ez da oro har egiten dugun zerbait. Hor badaukagu burujabetza digitalerako pausu batzuk emateko aukera. Eskandinavian modu batetara jokatzen da rolera, estatu batuetan beste batera. Estatu batuetan oso kompetitiboak dira, Eskandinavian askoz narratiboagoak. Euskaldunok zer egingo dugu? Ez dakigu. Niri iruditzen zait, oraindik imaginatu ez ditugun aukera pila bat zabaltzen dizkigula ingurune digitalak, josita daudenak zuzenean gure tabernekin, gure pote ohiturekin, gure kirol ohiturekin, gure familia ohiturekin, eta ni egia zen baikorra naiz. Egia da ere, eta lehengo galderarekin lotuta, guretzako ikaragarria izan dela Durangoko Azokak sormen beka eskaintzea olako proiektu bati. Ikaragarria den bezala Bilboko loraldiak eskatzea urrengo loraldian egotea bertan. Orduan instituzioek agian olako gauzak egin ditzakete, ezta? Onartu edo aitortu olako pausuak, zen ikustu hortik etorriko direla ere beste bisibilizazio batzuk, alternatiba teknologiko, ekonomiko. Eta are ikaragarriagoa zuen aurpegia irabazi zenutela jakin zenutenean. Bai, eta kazetariena batez ere. Zergatik ez zenuten espero, adibidez irabastea, horrelako proiektu batekin, non orain defendatzen dozunean, estrategikoa ematen duen, euskararen edapenerako bebai beste alor batzuetan, eta igual oso ondo saldu zenutenako. Nik uste dut, guk pentsatzen genuela norbaitek egin behar zuela. Gu itxaroten ari ginen norbaitek idaztea guk idatzi nahi genuen liburua, ez? Eta orduan, momentu bat heldu zen begiratu genuena ingurura, zazen genuen ez dago inor. Eta orduan egon zen momentu bat, zazen genuen hauk egin beharko dugu, ez? Orduan, sorpresa zentzu horretan izan zen. Konbentzituta baina, bai. Guztio gertatu zaizue hori, ez? Alor batean edo bestean. Esatea guk egiten ez badugu. Bai, eta, adibidez Izarkomen ere hortik dator. Azpiegituren burujabetza duela urte batzutatik nolabait lantzen ari ginen, baina gero etzegoen azken pausua emango zuen agenterik, edo enpresa edo kooperatibarik, hau da, zerbitzua, azpiegiture libre horien gainean, zerbitzua modu kooperatibo eta demokratiko batean eskainiko zuen operadora bat. Eta, kasu honetan Izarkome jaio zen, urteak pasa, eta ikusten genuelako, azpiegiturak edo oinarria sortu da, baina urrengo pausu hori etzela, bintzat Euskal Herri edo nazio ikuspegitik etzela sortzen. Eta, pixka de hemen Euskal Herrian gauza asko jaiotzen dean bezala, oso txikiak gehan, orduan gauza asko, edo norberak egiten ditu edo ez da egiten. Orduan, bakoitzaile Txabiri, hauek talde honek, rol jokoen falta sumatu zuen bezala, guk ere sumatu gendun, gu muitzen ginen arlori, eta zela telekomunikazio arlori. Orduan, horrela sortu zen, pixate, besterik ez da balako, eta norberak egin bardurako aurrera. Nahiko nuke bakarrik Euskal Herria txikia dela eta aula garela, baina gero harrigarria da zerreza den elkarlanean aritzea, ez da? Urkok aipatzen zuen beti, ez? Twitter ondo erabilita ikaragarria da, zezkegia da, zure eroi musikalak edo zure eredu literarioak hitz egin dezakezu haiekin, eta jendea prest dago, eta jendeak baietz esaten du, ez? Eta hori nik uste kriston indargunea dela, ez? Nik esan dut Euskal Herria txikia dela ez aula dela.
Eta bai, txikitasun honek abantaila hori ere ematen du. Kasu honetan adibidez, hemen jende asko interatu dugu, gutxienez digitalki, eta gehienak gure artean, behintzat perfil teknologikoa, perfil digitala ezagutzen geha. Orduan, txikitasun horrek ere bai indar hori ematen du. Beste leku batzutan igual etzena lortuko. Bada, ni bat ados. Aprobetxatuko gainera, hola. Ez, pixkat, jasen midatzen merchandisinarekin etorri naizela, ez da kooperatu bai. Orduan, akaso Azurmendiren gizabere kooperatiboari apologia egitera nator, elkarlanari apologia. Haman komunitza ez dut erabiliko zuzentasunaren izena, baina askotan faltaz egun hitza da. Uste dut gauza asko egiteko gai garela, eta komunitateak eraikitugu eta esan behar da, uste dut, ostra, oain etorri behar zaititza, zen ez dut erabili nahi ere bolondrez, orduan, voluntariotza nolabait dabilen jendearen esku gelditu da urte askotan zehar euskera mundu digitalean. Horrela, karri bat ditugu gora igual, liberezale, euskaltzale talde teknofiloak, ez dakit, Gabi de la Maza bera adibide izugarria da, azpitituloak egiten dabilen jendea, pila jende, beraien esku egon da, inungo ia laguntzarik gabe, behar bada gehiago egituratu beharko genuke, edo antolatu alik eta hoberen, beti, hori beti beharrezkoa da, baina beraien esku, beraien eskera adibidez daukagu munduan zehar gehien erabiltzen den edukikudeak eta sistema, goguneak egiteko sistema, WordPressa, hola denok ezagutuko duzu, munduko gogunen 95% software horrekin, programa horrekin egindako, edo Firefox nabigatzaia, eta milaka gauza, nik uste balioa mamar diogu, eta uste dut hori dala bidetako bat. Arlo publikoari eskatu hartzai, olako sostengu gehiago jende horri, baina batzutan joaten zarenean ere arlo publikotik, eta galdetzen zunean, zer behar dezue? Nik ulertzen dut ere arlo publikoak galdera hori egiten duenean, nahi duela lagundu, baina besteek ez dakitela erantzuten ere. Orduan, aurkitu behar dugu bideo bat, eta egituratze era bat, bi gauza horiek uztargarri egiteko. Eta hor asmatzen badugu, nik uste gauza asko egin ditzakegula. Kuriosoa da, adibidez, Angerinek aipatu dulen hizkuntzaren kontua unibertsitatean, ez? Zelan ikasleek autua egiten duten euskaraz edo gaztelaniaz ikasteko kalitatearen aldetik. Eta guri bebai, adibidez, alor digitalean asko gertatzen zaigun goza bada. Pentsatzen dugula, edo aurre iritzia dagoela, seguramente marka horren inguruan itzengo bagenu, jendeak esango lukela hemen ez dagoela inbesteko mailarik. Baina guk ere gure, nire liburua hitz egitera noa, sarean, adibidez, irratsaioan, laugarren denboraldian goaz, eta ez zaigu jenderik falta irratira etortzeko euskaraz hitz egiten duena mundu digitalaren inguruan, esatu baterako. Nik uste dut oso maila ona dagoela, oso niri Euskal Herria inabarkable egiten zait, oso jente interesgarria dago, eta niri ez ditaztirik ematen gutxi gara bera egunean egoteko. Baina gero, zergatik ez dugu Twitterretik adibidez mastodonera saltua egiten? Lagunak beste taberna batean daudelako. Hor, badago efektu bat, deitzen zaiona sare efektua, bai. Eta sare efektua da, imaginatzen duzu, guazen urte batzuk atzera, lehenengo telefonoa zeudenean herrietan, ez? Hor, lehenengo bi telefonoa zeudenean, oso ondo, baina, pixka ruina, ez? Iru zeudenean, lau zeudenean, baina baindik ezin dio tamari daitu, bai? Orduan, azten denean hori sozializatzen, badago efektu bat, nun jende guztia edo gehiena hor dagoen eta ara joaten da. Baina egia da, hori da egitura zentralizatuek bilatzen duten, sare efektua saritzen duten. Baina badago horren kontraestrategia bat, egia da, uste badugu Mastodon ez dela nolabait arrakastatsua, dudan jarri daiteke hori zen, Mastodonek sortzen ditu nolabait zuk sortu dezakezu zure komunitatea nolabaitekoa. Berdin du 100 izan, 10 izan, 10.000 izan, ez dala sare efektua hor bakarri gelditzen. Federazioari esker egiten dena da zuk zurea sortuta ere elkarrekin hitz egiteko aukera daukagu. Eta hor dago arrakasta. Txikitik hasi eta bakoitza oso espezifiko. Nik ez ditut utzi nahi sartzen, ez dakit,
Hora, zerbait arrazista esango dut. Beltzak. Hola, zerbait provokatzaia. Bai, ni nire hortxe gelditu naiteke. Eta gero, besteek erabakiko dute nirekin federatzen diren edo ez. Espero ez, bai? Hori da asuntoa. Baina hor, logika deszentralizatu horietan badaukagu zer egin. Eta uste dut, horrek ekarriko luke eztabaida bat, eta nola ze estrategia erabili, baina estrategia ezberdin guztiz ezberdina behar dute. Ez dugu pentsatu behar, egitura zentralizatuen bila joan behar dugula beti, ez batzutan bai eta beste batzutan ez. Batzutan Twitterri eskatu aliogu edo Facebooki beren hizkuntza itzulpena euskeraz jartzea eta gaina guk itzuliko diogu doainik, zen hori beste bada, eta beste batzutan esango diogu inoiz eta zu etzera sartuko Euskal Herriko eskoletan. Baina horrek eskatzen du nik uste dut ere pixkat atera behar dugula norbanako pentsamendutik eta arazo batzuek behar dute soluzio kolektiboa. Eta ez bakarria komunitatean bildu eta gauzak egin baizik eta osasun publikoak daukan izaera. Atzo okurritu zitzaidan ideia bat, baina osasun publikoan osasuna ez da norbanakoaren ardura. Hau da, bakunazioari esker gizartean gaixotasun batzuk desagertu eta beste batzuen arazoa askoz murriztu dugu. Uste dut erabakiak maila horretakoa direla. Zer gertatzen da? Estatu gabeko herri batean hori egiteko almen gutxiago dagoela. Eta burujabetzaz ari garela, burujabetza teknologikoan estatuek edo behintzat legegile diren egiturek zer esan handia daukatera. Orduan, erabaki behar dugu ere, bai, guk gure osasunarekin bezala, erabaki on eta txar batzuk hartu ditzakegu, bai? Asko, bai? Asko jan, edan, erre, edo besteak kontagiatu nahita. Hola, zerbait divertigarria, bai? Baina ez da gure arazoa soi, gizarte arazoa da. Eta teknologia burujabetza uste dut batzuetan marko horretan kokatu beharko genukela. Ni era bat ados nagotat. Gainera tartean iruditzen zait badagoela arrakala batzuk oso interesanteak ja hemen eta orain gudenok erabiltzeko. Guk liburu bat idatzi dugu, oso gutxi ezagutzen ginen 20 pertsonaren artean, fisikoki behin ere bildu gabe. Hau, imposiblea zen duela ezain beste. Eta egin dugu oso modu natural organiko batean. Orduan, ados nago, erabaki batzuk estrategikoak, kolektiboak izan behar dira, eta tartean nik uste baliatu behar ditugula ehiztari furtiboak bezala, teknologiak ematen dizkigun aukera horiek. Bai, erabat ados, bai Txabik eta bai Gorkak esan duenarekin. Autu asko ez dira kolektiboki hartzeko, ez gera kolektiboki hartzeko zai egon behar, baitzik eta, autu pertsonaletatik hasita, urratsak ematen hasi gaitezke, eta gero erabaki pertsonaletatik gero, beste maila batetara iritsi gaitezke, baina asko, ez da, eta Gorkak, izan Gorkak edo Txabik, ez da zero edo bat, pixkanak hasi gaitezke, mundu guztiari gertatu zaigu, beste sare berri batera, mastodon batera joan, eta inor ezaguna ez aurkitzea, edo gustuko elkarrizketarik ez aurkitzea. Denborarekin, jende gehiago etortzen baldin bada, azkenean lortuko dugu norbait komunikatzeko, eta pixkanak ezin dugu ez dara, zerotik batera, egun berdinean joateko asmoa eduki. Barkatu, eta pixate Gorka lehen izan da, eta nik horri bai kriston garrantzia ematen diot, oinarrian jartzen dut hezkuntza sistema. Txikitatik hezkuntza sisteman, nolabait sistema privatiboak, sistema propietarioak, eta nolabaiteko multinazional horiek kolkoti sartzen dizkiguten sistema horiek ere sartzen badizkigu gure seme-alabai, beti taberna horretara joango dire. Zaila da, gero beste taberna batera joatea. Orduan lehendabiziko pausua, eta netzako oso garrantzitsua dena da, hezkuntza arloan, nolabait, 3. bide hori sustatzea eta erabiltzea. Hori, sine qua non. Amaitzear gaude eta, mainguru normaletan gertatzen den bezala, ez dakit normaletan, baina bai seguru interesgarrienetan gertatzen den bezala, gu ere ez dugu erantzun gaurko galderari, zala burujabetza digitala nola eta zertarako. Orduan, norbaitek kauso zaila zan, nola eta zertarako horren zehatz jun, ez? Ni baduka lagun bat esaten duena, joan behar gara norantza eta norabide guztietan. Baten bat ona da. Horixe bat, arte txiki daukagu norbaitek galdera bat baldin baduka egiteko.
nola eta zertarako galdetu nahi baldin badu egiteko. Baina, gero, inoiz ez diogu egiten galdera, inbertsio mailan egingo bagenu piloto bat, egingo bagenu lanketa bat, jarriko bagenitu baliabideak. Karo, zen arazoa da, zailtasuna daudela eskoletan implementatzeko beste soluzioak. Asuntoa da, ez dagoela inor ardura hori hartzeko gai denik. Eta, karo, eskatzen ari zaizkigu 21. mendeko teknifikatutako eskolak eta ez dakize, eta inorrek ezin du, edo beste kontrakoa. Baliabideak emango ditut, baina emango ditut hardware baliabideak, eta gero lanketa pedagogikoa, egiturazkoa, planifikazioa eskatzen duena, formazioa behar duena, hori erabat abandonatzen da. Bueno, hori errealitatea da. Orduan, hezkuntza sortu den adibidez talde honetan, ez dute soluzio bat, baina segurazki aterako dira alternatiba posibleak, eta gero horiek tratatu beharko dira, probatu, eskola batzuetan probatu, eta gero, edatu daitezken, edo behintzat badira esperientzia batzuk ekar daitezkenak ona eta ikusi, beste lekuetan egertatzen direlako eta egiten ari direlako. Zailtasunak dira 1000 eta eskola publikoetan are gehiago, ikusita ze baliabide falta dago. Baina ez da, baliabide falta ez dago hardwarean, Maila, Europa iparraldeko herrialdeekin konparatuz, ordenagailu pertsonako askoz gehiago daude Europa hegoalde honetan. Eta harrigarria da. Eta batzuentzat gezurra ere esaten ari naizela iruditu altzaio, baina ez dala. Benetan ala da. Eta, bueno, horrek ere zer pentsa ematen du, ez da? Hardwarean prest gaude inbertsioak egitera eta pertsonetan eta formazioan eta beste bide batzuk jorratzean, ba ez? Eta hori da errealitatea, igual. Etxean ezin zuten jarraitu eta horrekin atzera ere Microsoftera dizkete gainera, hezkuntzan. Horrekin ere badaude proiektuak, badaude ikastetxe batzuk aurrera horrekin analizatzen. Baina ontxe dago, gainera nik uste dut, egokia dela ikastetxeek aldaketa daukate. Eta nondik jo, ez dakigu. Eta eskuela mutzaz. Nik, gauza kurioso, iruditzen zait, Marijo lehen esan du, jotzen dutela, funtzionatuko duela badakiten esparrura. Eta nork garantizatzen du Windowsa funtzionatuko duela. Askotan ez du funtzionatzen, edo arazo badago, edo implementazioa arazo handi bat egoten da, hezkuntza sistema horren dagoen pototxoa, adibidez? Eta logikotzat hartzen da. Bueno, konpondu beharra dago implementazioa ez da ondo egin. Baina berdin egin daiteke beste arloan. Bueno, batzutan da, donde va la gente, donde va Vicente, baina ez da arrazoi zehaz bategatik. Eta, bueno, Windowsak esan duzu, kasu honetan, batzuk Linuxak kasu honetan Ubuntua hartu dutela, baina gero ezagutza faltarengatik utzi egin dutela. Edo askotan beldurra izaten da. Bueno, suerte txarrez, guretzako, Windowsentzako edo Microsoftentzako suerte honez, landu dute nolabaiteko ekosistema bat, beti edukiko duzula auzoko informatikoa non lagundu aldizun Windowsean zuk jakin ez dakizun gauzak edo konpondu ez ditzazkezun gauzak konpontzen. Eta hor aprobetxatzen da ekosistemari. Windowsa errexagoa da, ez da errexagoa, baina beti dakat
auzoko informatikoa lagunduko diana, hori berdin egin daiteke beste arloan ere bai. Gertatzen da, Windowsekin igual, ikastea normalagoa iruditzen zaigu eta nagi gehiago ematen digu beste sistema batekin ikastea. Baina bi arloetan ikasi behar da eta bi arloetan daude akatsak eta implementazioak egin beharrak. Txartel gorriarekin dantzan ari gara, orduan, amaitzeko hemen, posi juteko etxera. Hasi behar baldin badugu buru jabetzan lanean, gure sektore estrategikoak dira hezkuntza eta aisialdia, hortik hasiko gara? Eta komunikazioak. Eta? Eta komunikazioak. Zer? Ez dakit. Bai, bueno, nik botako dut hola. Amaitu behar dugu positibo, gorka. Listo, nik botako dut edukien aletik netzako truke balioari baino, hau da, zenbat balio duen sortu duzuen horre, eta hortik diru bateako dut. Uste dut, erabilera balioari, hori zabaltzeari, edatzeari balioa eman behar diogula, eta garrantzia handiagoa egon behar duela horren gaian. Eta jake, Arkaitzen lehena aipatu duen futuristen italiarre zita hori nik ekarriko dizuet, 21. mendeko futurista batzuen behai acelerazionistak deitzen dira, eta beraien proposatzen dutena da erabiltza teknologia markoa usteko eta guk teknologia guzti hauek gure mesedetan erabiltzeko. Gure mesedetan nola? Bizitza bizigarriak eraikitzeko, harik eta bizigarriak, eta horretarako igual alaia izan behar du gure nolabaiteko burujabetzaren bidea, eta baita ere bizitza horiek ez dute zertan izan behar prekarioak. Orduan, bi gauzak batera, bizitza bizigarria hori da, alaiak eta bizigarriak benetan egitea materialidadetik eta posible delako. Uste dut gaina, aceleracionistek hauek aurkezten diguten alternatiba oso polita dela, gonbidatzen zaituzte irakurtzea, referentziak emango ditu, nahi badezue gero, baina uste dut futurismoaren bide posible batako bada. Uste Txerrenek aipatzen zuen norabidetako bat. Nik azken ideia, inori itxaron gabe. Eskerrik asko, Gorka Julio, Xabier Landabide eta Asier Garaialde.